Emakunderentzat benetan garrantzitsua da berdintasunaren alorrean ikerketak egitea. Izan ere, berdintasunaren alde egiteko errealitate ondo ezagutu behar dugu lehenengo. Eta honelako ikerketek laguntza eskaintzen digute horretarako. Talde handi baten ordezkaria, baina ez naiz, kasuntan aurkezten dugun liburua talde lan baten emaitza da, Kriminologiako Institutoak osatutakoa, eta talde multidisciplinar baten ordezkaria. Kasu honetan, gure taldean badaude zuzenbideko zuzenbidean adituak, soziologoak, psikologoak, kriminologoak, eta, bueno, nire kasu honi naiz taldeko historialaria. Baina errealitatea oso tematia da, eta harreman desberdinak eta diskriminatzaileak hor daude. Emakume sexu esplotazioa eta pobrezia, etxeko lanen banaketa desorekatua, eta batez ere genero indarkeria eta emakume eta gizonen soldaten artean dauden desberdintasunak.